Goazen ebastera gure urrengo misterioa. Mezularearen hilketa. Detektibe logikoa, hemen kontatzen digute zer gertatu den, hemen ditugu susmagarrien ezaugarriak eta bar. Eta, hemen momentuz, ja aurreratzen naiz pixka bat, ikusten dugu, hone daukala hile gorria, hone daukala hile gaztainkara argia, eta hau General Cafe buru soia dela. Gero ikusiko dugu garrantzitsua dela. Hemen ditugu hiru leku, posta furgoia, jendea hilara zain kanpo kaldean, eta zailkapen gela. Eta armak ditugu laban bat, sigilu bat, eta pakeste oso astuna. Hemen ditugu pistak eta frogak, momentuz bi pista besterik ez ditugu, eta gure betiko taula. Guazen aztertzera lehendabiziko pista. Ez dago menduta zailkapen gelara gutunak irekitzeko larabainik eramatea. Eta are gutxiago istripua gertatu zenetik. Gaur inork ez du arau hau urratu. Orduan, labaina badakigu ez dela egoten zailkapen gela. Zailkapen gela, goratzen duzue, hemen daukagu dira liburu honetakoa. Orduan nik markatzen dut ikonotxoa eta esaten du zailkapen gela ez dagoela labainik. Hurrengoa da. Susmagarria pakete oso astun batekin bere burusoiltasunaz jabetzen zen eta pistetan ez aipatzea nahiago zuen. Lehen komentatu dugun burusoila den bakarra zen General Cafe. Eta hemen esaten digute General Cafe gainera eramaten duela pakete astun bat. Non dago General Cafe, hemen dago. Eta zer eramaten zuen pakete astun bat. Orduan hemen markatu beharko dugu positibo bezala. Honekin ze gauza gehiago badakigu, General Cafe ezin duela sigiloa eta labaina eraman, eta beste guztiak ere ezin dutela pakete astun hori eramatea. Orduan horiek desgaitzen ditugu. Pun. Orduan hau ezin da gertatu. Baina pistak hemen bukatu dira. Claro, hau da finkoa. Gero daukagu adierazpenak. Eta hemen badago berezitasun bat. Hiltzailea gezurretan ari da, baina beste guztiok esaten dute egia. Beste guztiak egia esaten dute. Baina nor demontre da hiltzailea. Momentuz ez dakigu nor den gezurra edo egia esaten ari dagoena. Orduan, honek, doktora Karmesi esan dezake egia do gezurra, honek esan dezake egia do gezurra, eta honek esan dezake egia da gezurra. Orduan, 3 aukera ditugu. Lehendabizikoak esaten du gezurra, eta beste biak esaten dutela egia. Lehendabiziko aukera. Bigarren aukera, egia esaten du lehendabizikoak, gezurra bigarrena, eta egia ere bai, 3. Eta azken aukera, 3. aukera da egia eta gezurra. Konprobatu beharko ditugu bakoitzak. Orduan hemen, ikusiko duzuen bezalaze, erabili behar dugu beste estrategia berri bat. Proba eta errorea estrategia. Aukera guztiak egiaztatu beharko ditugu, eta kontraesan bat non gertatzen den bilatu. Kontraesana baldin badago, horrek esan nahi du egin dugun suposizioa ez dela zuzena. Gezurtzat markatu duguna egia esaten ari da. Eta konprobatu beharko dugu hurrengo aukera. Baina kontraesanik ez badu ditugu aurkitzen, orduan horrek esan nahi du hiltzailea dela gezurra esaten ari dagoena. Hau da estrategia berria. Orduan nik erabiliko ditut kolorez berdinak markatzeko nork esaten duen momentu bakoitzean gezurra. Orduan nik hemen markatzen ditut hauek gezurra bezala. Gezurra izango balira bezala. Beste biak egia izango dute. Eta, klaro, bereizteko, hau da, marka hau dira benetazkoa ja konprobatutakoak, hau da, pistatik ekarritakoak, orduan orain bestetarako erabiliko dut beste kolore bat. Sigilu bat nuen timbratzeko, doktora Karmesik esaten du, baina goratu hau dela gezurra. Beraz, sigilo bat nuen timbratzeko, hau gezurra baldin bada zein da egia.
nik ez neukan sigilu bat inbratzeko. Orduan, etorri behar naiz honetara, hau da doktora Karmesi, eta markatuko dut, gezurra esango baliz bezala. Berak esaten du ez zuela sigilu bat inbratzeko. Eta hemen, jarriko dugu beste kolore bat, aber usten didan, bai, eta jarriko dut horrelaz. Ez dakit egia da gezurra den, beste kolore bat erabiekut horretarako. Besteak, orduan, honek esaten baldin badu hemen ez zeukala sigilurik, hau da, baldin bada gezurra, orduan zer eraman beharko zuen honek. Nor dauka sigilua? Sigilua dauka erdikoa, alkalde miel. Orduan, alkalde mieli, jarriko diot, markau gorriare bai. Bale. Orduan hemen ere ikusten baldin baduzu, doktora Karmesi ez baldin badauka, sigilua ez baldin badauka, pakete astuna zer eraman beharko du nahi eta nahi ez. Eraman beharko du labaina. Orduan hemen markatzen dut, eta bestea gelditzen da honelaxe. Gogoratu beste biak egia esaten ari dutela momentuz. Vale. Karmesi doktorea ez zegoen posta furgoi batean. Vale. Hori da, alkalde miel esaten duena. Karmesi doktorea da hau, eta esaten du, ez zegoen posta furgoi batean. Hemen esaten du, markatzen dugu hau horrelaze, ez zegoela hemen. Honek zer zeukan? Emakume honek, doktora Karmesi zeukan, labaina. Eta labaina orduan berak baldin badauka eta beraz baldin badago furgoian, hemen ere bai jarri beharko dugu ezetz. Ez dagoela furgoian. Bale. Orduan, ez baldin badago furgoian eta lehen konprobatu dugu, hau, egon beharko zuela zelkapen gelan, orduan labaina naita nahiez enon egon beharko dugu. Hilaran, kanpoko hilaran, orduan markatzen dugu, kanpoko hilara. Bale, momentuz aurrera guaz. Hemen baldin badago hilaran, orduan, hemen hilaran ezin dago beste armarik egon, orduan jarriko ditugu isak. Hemen isa eta isa. Zeren gogoratu, arma bakoitza toki jakin batean egon daiteke. Bale. Zerbait gehiago jarri dezakegu hemendik? Bueno, bai, labaina daukala emakume honek, eta labaina non dago? Hilaran. Orduan emakume hau egon beharko du nahi eta nahiez, hilaran. Jartzen dugu hemen hilara. Eta isa hemen. Zeren hemen gauza bakar bat egon daiteke aldi bakoetzean. Bale, ja momentuz jarri dut guztia. Hauek ere markatzen dut, zeren hilaran baldin badago doktora Karmesi besteak ezin dira hilaran egon ere. Bale, bigarren froga ja bota dut. Hirugarren adierazpena, eta hau suposatzen da baita ere egia dela. Posta furgoian gutunak irekitzeko laban bat zegoen. Orduan, labaina non dago hemen, eta non dago furgoneta hemen, ostras, eta hemen zaten dute, posta furgoian gutun bat irekitzeko laban bat zegoen. Beraz, hemen jarri beharko nuke egia, baina ja lehenagoti tatxatu nuen isa. Orduan, hemen badagola kontradikzio bat. Zer ondorio estatu dezakegu hemendik, hemen baldin badago kontradizioaren bat? Hau ez dela hiltzailea, hau ez dela gezurra, hau ez dela gezurra, hau egiazkoa zen. Zer egin beharko dugu orain? Orain egin beharko duguna da atzera bota, ezabatu gorriz jarri ditugun marka guzti hauek, zen suposatzen da hau gaizki egin dagoela, zen iritsi gara kontradikzio batera, eta egin beharko dugu bigarren proba bat. Oraingo honetan, nork esango du gezurra, gezurrak esango du alkalde miel, konprobatzeko. Orduan orain, esango dugu, bale, honek esaten du egia, honek esaten du gezurra, eta honek ere esaten du egia. Beraz, hauek mantentzen dira zergatik zen, hauek bakarrik etortzen dira pistetatik. Bale, guazen ba, sigilu bat nuen timbratzeko, nork esaten du hori, doktora Karmesi. Orduan, doktora Karmesi esaten baldin badu, bera, zeukala sigilua timbratzeko, orduan hemen jartzen dugu positibo, berak zeukala, beraz, berak ezin du euki labaina, eta inor gehiago
alkalde Miel adibidez ezin du euki sigilua zeren doktora Karmesi dauka. Orduan, alkateak zer eukiko du? Pues gelditzen den gauza bakarra. Alkateak izango du labaina. Horrelase, onaino iristen gara. Bigarren, alkalde Miel. Markatu du gezurra esaten duela, orduan, hemen esaten du, Karmesi doktoria ez zegoen posta furgoi batean, baino badakigu hau gezurra dela, baino zein izango da orduan egia, Karmesi doktoria bai zegoela posta furgoi batean. Nor da Karmesi doktoria? Hau, orduan, hona etorri bergara, eta esan behar du, Karmesi doktoria bai zegoela posta furgoi horretan. Bai, orduan ja, honekin ere bai, beste gauza batzuk desgaitu ditzazkegu, orduan, Karmesi doktoria baldin bazegoen furgoian, orduan ezin da hilaran egon eta ezin du egon sailkapen gelan. Eta gauza bera, doktora Karmesi baldin badago furgoian, alkalde Miel ezin da furgoian egon eta ez da ere General Cafe. Hemen zer dakigu? Timbrea zeukala doktora Karmesi. Timbrea dago furgoian, orduan etorri bergara honetara, eta hemen dago furgoia, orduan hemen markatu beharko dugu. Timbrea zeukala doktora Karmesi, eta doktora Karmesi zegoen furgoian, beraz timbreare bai egongo da furgoian. Eta besteak desgaitzen ditugu, orduan timbrea ezin da hilaran egon, ezin da sailkapen gelan egon, eta ezin da, ez da ere furgoian egon, eta ezin da, ez da ere pakete astun ezin da egon furgoian. Bale? Hemen konturatzen gara, orduan hemen isak baldin badaude, zer egongo da sailkapen gelan? Pues egon beharko du nahi eta nahiez, pakete astuna, zen hemen ez daukat beste aukerarik. Orduan etortzen naiz honetara, eta esan dut, bueno, pues pakete astunen nahi eta nahiez egon beharko du hemen, zeren da modu bakarra hemen tik bat jartzeko. Beraz, horren ondorioz, jartzen dugu hemen, isa, eta non gelditzen da tokia labainarako, pues labaina egon beharko du hilaran. Orduan hemen, hilaran. Bale, oazen osatzera orain azpiko tokia hau. Nor zeukan labaina? Pues alkalde Miel. Eta non zegoen labaina? Labaina zegoen kanpoko hilaran. Orduan, alkalde Miel, nahi eta nahiez, egon beharko du baita ere, hilaran labainarekin batera. Orduan, etortzen gara honetara. Beraz, General Cafe bakarrik zer euki enone egon daiteke sailkapen gelan. Orduan, markatzen dugu hor, eta jartzen dugu hemen sailkapen bezala. Sentitzen dugu gaizki ateratzea. Beraz, alkalde Miel ezin da egon sailkapen gelan. Vale. Momentuz, ongi doa. Baina oraindik falta zaigu azken pista. Posta furgoian gutunak irekitzeko laban bat zegoen. Labaina, furgoneta, posta, furgoia, eta hemen esaten du, hemen egia jarri beharko genuke. Beraz hemen, berriro erortzen gara kontradizio batean. Orduan, hau ez da posible. Orduan, berriro kontradizio erortzean, garbi dago, hau ere, guk egin dugun hipotesia, hau falso izatea, hau ez dela horrelase. Orduan, hau izan behar da egia, hau ere bai izan beharko da egia, eta azkena izan beharko da faltsua. Bueno, guazen konprobatzera, ea ber, horrela den edo ez eren gertaiteke zerbait ezberdina gertatzea. Eta orain esaten dugu, pues, bueno, hau egia izango da, bestela erortzen gara kontradizio batean, hau egia izan beharko da, bestela erortzen gara kontradizio batean, beraz, hau izan beharko da gezurra. Guazen konprobatzera, habe horrela den. Sigilu bat aurkitu nuen timbratzeko. Nork esaten hori, doktora Karmesi. Orduan etorri behar gara, eta markatu behar dugu. Bai, doktora Karmesik aurkitu du, bazeukala sigilu bat timbratzeko. Beraz, sigilu bat baldin bazaukan bera, alkalde Miel ezin du sigilu hori euki, eta doktora Karmesi ezin du euki ez labaina,
Eta zer gelditzen zaigu alkalde mielarentzat? Hemen daukagu positibo, orduan alkalde mieli gelditzen zaiona da labaina. Vale. Bigarrena, doktora Karmesi ez zegoen posta furgoi batean. Non daukagu doktora Karmesi? Doktora Karmesi daukagu hemen. Orduan ez zegoen posta furgoian. Orduan esaten dugu hemen ez zegoela. Zer dakigu honetaz aparte? Doktora Karmesi daukala timbratzeko sigiloa beraz. Eta ez zegoen hemen furgonetan. Orduan, doktora Karmesi, hemen ere esan dezakegu timbratzeko sigiloa ez zegoela furgonetan. Hori da, esan dezakeguna momentuz. Alkalde Miel bazeukan labaina, eta badakigu labaina hori ezin dela sailkapen gelan egon. Orduan etortzen gara honetara, eta esaten dugu, hemen ere ezin da egon hori. Azkenean esaten digute, posta furgoian gutunak irekitzeko laban bat zegoen, baina goratu hau dela gezurra beraz. Posta furgoian ez zegoen gutunak irekitzeko laban bat. Orduan, mementxe daukagu labaina, eta hemen jarri esan beharko dugu, ezetz, hemen ez dagoela. Hemen ez baldin badago, non egon beharko du nahita nahi ez labaina hori? Pues egon beharko du, hemen, orduan, goazen aktibatzera, eta jartzera hemen dagoela. Vale. Furgoian orduan zer egon beharko du nahita nahi ez? Furgoian nahita nahi ez egon beharko du pakete astuna zergatik, ez dagoela sigiloa, ez dagoela labaina. Orduan hemen jarri beharko du nahita nahi ez baietz. Vale. Hemen jartzen baldin badugu nahita nahi ez baietz, garbi dago pakete astuna ezin da beste tokietan egon. Orduan, pakete astuna ezin da hemen egon, ez da ere hemen ere. Zer gelditzen zaigu? Hemen daukagu, hilaran zegoela labaina, beraz, hilaran ezin da egon ez da ere timbratzeko sigiloa. Orduan, zer gelditzen zaigu bakarrik sailkapen gelan egoteko? Pues gelditzen zaiguna gauza bakarra da timbratzeko sigiloa. Tortzen gara honetara, eta markatzen dugu honelaz. Vale, informazioanekin joango gara betetzen hau. Orduan, hementxe. Hilaran zer zegoen? Labaina. Non dago labaina? Nor dauka labaina? Labainak dauka alkalde Miel. Orduan, hemen jarriko dugu, hemen dagoela labaina. Labaina, hor baldin badago, ezin da egon ez furgonetan, eta ezin izango du izan, doktora Karmesi, ez da ere General Cafe. Vale, zer gelditzen zaigu hemen? Orduan hemen ja baitugu bisa, orduan furgonetan nork egongo da nahita nahiez. Furgonetan egon beharko du nahita nahiez, alkaldea, zeren hemen beste isa bat jartzen baldin badu, furgonetan ezen inork egongo, eta hori ez da posible. Orduan hemen, General Cafe, egon beharko du nahita nahiez furgonetan. Vale, gero daukagu. Furgonetan baldin badago, General Cafe ezin da beste inon egon. Orduan hemen, esaten dugu ja, sailkapen gelan, General Cafe ezin dela egon. Eta bukatzeko zer gelditzen zaigu, nork egongo da sailkapen gelan? Sailkapen gelan bakarrik egon daiteke doktora Karmesi. Eta doktora Karmesi dagoela hemen. Jazta, badaukagu kontradikzioaren bat hemen? Nik ez dut ikusi, beraz. Egia da, orain bete dugula ondo taulau. Beraz, nor da gezurra esaten zuena? General Cafe. Nor da hiltzailea? Giltzailea gezurretan aritzen dena da beti. Orduan, hau baldin bada gezurra, badakigu General Cafe dela hiltzailea. Ze armarekin? Begiratzen dugu General Cafe zeu zeukan, pakete astun bat. Barkatu. Eta non zegoen, non dago pakete astuna edo non dago general dago furgonetan. Orduan hemen, posta furgoian. Posta furgoian. Horrelaxe, ateratzen da nor izan den hiltzailea.